Kaixo! Egunon. Egunon, ze moduz? Ondo. Ondo? Zeure izena? Juan Manuel. Juan Manuel? Bai. Zuaitz, urte askotako? Bardin. Zeberioko zera? Bai, horko goikoa, Ondurragakoa. Hemendik kilometro bira. Ondurraga auzo bat da? Auzoa, bai. Zeberioko auzo bat? Auzo bat, bai. Ur Adurraga, hau da, errekatxu eta iturri asko dagoen tokia, hortik hartu du izena. Eta Zeberio herrian izena, nondi datorren edo? Bueno, Erromako enperadoreak Zeberotarrak. Zeberotarrak? Hauzen, 3. mendean, ezta? Eta gero, Erromarren, Romanesazioan, hemendik pasako ziren, hauren kideak, eta asentamientoak eta ongo ziren, eta orduan, hemen tiki pasatuko zen, edo hemen egon biziko zen, Zeberianus, haren familikoren bat, eta hortik hartu da izena Zeberiok. Zeberotarretik? Bai. Zebero, eta Zeberianus, azkertiko lehenengo, da gero izen propio bihurtu da. Eta toponimorea, bai, Zeberio, Amurrion, agertu da, Alejandro Zeberoren txampon bat. Hau da, hor agertu dana, bitu. Hau da agertu dana, hau izango da, 3. mendeko hautsu da. Bai. Eta horra saltzen den aurpegia da, Alejandro Zebero. Bai, horrena, klaro. Honek edo bere ondorengoak eman diote herriari izena. Hori da, klaro, bai. Holanda. Bitu, hau, Zeberioko eliza da? Parrokia. Parrokia, bai. Ze izen dauka? Santo Tomás de Olabarrieta. Santo Tomás de Olabarrieta. Ze mendetakoa dao? Elexia 12. mendekoa. 1180. Eta hor kontatzen da, mito oso polit bat, egunez kristeuak hormak egin, eta gauez hormak agertzen ziren apurtuta. Orduan ibili ziren da, nor dabil hemen gauez, da orduan horretze baten, kortako lehiotik gabaz geratu zen gizon bat begiratzen, eta karo, konturatu zen jentilak zirela. Hori ikusirik jentilak direla, jentilak usatzeko, hortxe behan, gurutze batekin, eta jentilak ja hori eukizkero podere barik geratzen ziren, eta ezin ziren barriro etorri, dalan bake-bakean egin hemen alizia. Hori da historia? Bai. Hori da kondaira? Ez que kristeu ezaugarri bat egon ezkero, mitologiako pertsona guztiak geratzen dira podere barik. Gaur be, etxetik urtetun dugunean asko gaitaren egiten dau. Eta futbolistak zeleira doazen bai. Askotan, hori dana da, usatzeko gauza txarrak eta gauzak ondo egiteko. Arrazoia. Claro, hori da, jaia kristeu horreko ezaugarriak dira, Lehen dipe egon ziren, ezaugarri zaharragoak kristeu horretik, horren funtzioa betetzen hemenak. Lehen dagotik ere bai? Bai, claro. Egipto eta Grezian bai, Egipto eta Grezian? Zatoz nago, erakutsiko zut bat. Zer, garai hartakoa? Garai hartakoa, bai. Bitu, hau, irudi hau, hau da irudi apotropaikoa. Irudi? Apotropaikoa. Apotropaiko? Bai. Dada, ze hizkuntzatan? Grekos. Apotropein, grekos da usatu. Kanpora bota, espantau. Espiritu txarrak ez ditezen urreratu. Simbolo honek ere balio dago, espiritu txarrak eta usatu? Bai, horretarako da. Griegos... Bai, eta aputxo, gozo aita guria do grekos apuru bat esatea. Nola, eta guria grekos? Bai, aputxo bat, Ia. Pateremon oen tois uranois agiesteto togono masu. Erceto e basileia su. Geneceto tocele masu osen urano kaiepitez gez. Amen. Seguru gode alde guztitatik. Eliza baten gaude, simbolo kristau dauzkagu, simbolo apotropaikoak, da aita guria grekosaren bai. Horrik uste dituan soka hauek? Orgoian ditugu kanpai nagusi bi, eta orduan, neko kanpaiak oso importantea zirean lehenago, ez egolako beste komunikabide berik. Juan Manuel, guzintzo garelako, baina hemen bromista matetoreko zan inoiz da jende astoratu, ozer? Hemen ez dut ezagutzen, baina Uriondon bai. Uriondo da, Zeberioko berba da ozenuarik handiena. Uriondoko ermitan, kanpaiak doko bere soka, eta orduan, gazteak gabaz joan ziren egun batean, eta asto bat amarrau, sokeari edo kateari, eta handik 3 metrora bedazikoa ipini. Astoantzat. Astoak, useinera bedaziko lantza joaten zen, ezin heldu, da 2 metratan kanpaia jo, kantan, da gau guztien egon zen, kanpaia joten. Eta osona guztie, uleak artestuta bildurregaz, beste mundukoak edo, eta da bizen, inoratre bideo joaten portikure. Da horren goxean joan zirenean, asto gixakoa nekatute guztiz, bedarraian barik. Uriondo. Hemen olakorik ez tozu entzun pasadenik? Ez dut entzun. Karo, simboloa nola esan diazu, simbolo? Apotropaiko. Simbolo honek usatzeitu espiritu txarrak eta bromistak ere bai. Bromistak ere bai. Orduan, horrekitik ez da etorriko inor, Bai. Ikusten dut, Elizak, parrokiak, aterpea edo portiko ero badaukala. Bai, portiko itzela, buelta osokoa. Bai. Ikusten datena, harriz estalita dagoela. Buelta guztia olako harriz estalita dago? Buelta osoa. Eta hemen hainbat zeinu agertuko dira astronomikoak, magikoak eta kristau arrokoak bai. Hemen kalkulo matematikoak eta eginda dago, Osa, gau ez da broma, Nola? Kalkulo matematiko eta guzti eginda dago hau. Hemeko figurak. Hemen dakoat,
Ia, plano bat. Hau da, Elizaren inguruko planoa, bai. Hemen ikustitugun irudiak daude? Bai, hemen, bai. Bertan? Danak, arriz hornituta. Adibidez, hau ezer dira? Ba, honik gurutzeka amatu bat dira. Gurutzeka amatuak? Bai. Bale, adibidez hau? Hau, errotarria. Errotarria, hortxe dago, keragarria da, errotarriaren itxunan egin da. Hemen ikustitugu hau ezer dira? Ba, hori bihotzak. Bi bihotz? Bi bihotz, bai. Bihotzak eba daude? Bai. Tak, hau zer da? Laberintoa. Laberintoa? Bai. Laberintoa ere badago? Bai, hiru. Hiru laberintoa? Laberintoa. Hau, harrigarria da? Ba, bai, eta gero, hemen ikusiko dugu, momentu batean dago, egilearen, sinadura. Martin? Gorostiza. Gorostiza? 1628. Ikusi ditzakegu? Bai, guazen. Bai. Hemen dago, firma. Bai, Martin de Gorostiza. Simbolo guzti hauek egin zituen egilearen sinadura. Sinadura, bai. 1628. Eta, hemen, Jo Manuel? Bihotzak, hemen bat, bihotz bat, eta hemen beste bat. Eta beste bat? Eta hemen beste bat, bai. Eta hemen beste ikusten da? Bai. Tak. Buelta guztia eman dugu? Bai. Eta hau beraz, laberintoa. Bai. Besan baituta gero, kanpora joateko izango da, ez dakit, ja. Besan baitu ondoren, laberintoan sartu? Ez da kanpora joan. Da kanpora joan? Hortarako izango zan, ez dakit, Jo Manuel, eskerrik asko guztia erakusteatik, da, ni saiatuko naiz laberinto hontatik ateatzen. Ados? Bale, ia bidea aurkitzen duzun, eta urrengoan metorri. Oso ondo. Urrengo arte, Jo Manuel. Agur, bai. Agur. Ez, mendik ez da? Hau, sos. Manuel. Bueno, apaisak eta badiak aspaldian triste dabiltza, Elizara jende gutxi juten dalako, Zeberioko parrokian soluzio daukagu. Inguruko portiko guztia irudiz bete. Apaisan sermoiakin aspertzen zarela? Tak, diversio badukazu, diversioa. Hori bai, denerako balio du Zeberioko parrokiak nire ustez eskontzeko ezik. Eskontzeko kontuz, zergati diotau. Ikusi duzue portikoa nola daun, arriz beteta? Ikusi duzue? Eskontzeko leku txarra da parrokia hau. Bat, takoiekinan ez dago juti. Eskon berriei arroza gota ezkeo, arroz guztia harri artean, hori ez da ona. Eta batez ere, eskonduta gero, eskon berriak laberintotik ateratzen pasatzen duten denpora hortan, dibortziatzeko hasti ere badaukatzen. Jo Manuel, eskerrik asko esplikotako guztiatik.